Koiu taldea da, etorri zaigu Galdakao ingurutik, okerrez banaiz. Lehen diskoa aurkeztuko dute, Infernuko atian gaude, halere aurretik ere ibili dira, maketa bat eta zuten 2014an, eta aurretik ere ibili ziren beste talde edo beste plazatan. Eta, bueno, ez dakit galdera... Bai, bueno, pertinentea edo. Infernuko atian gaude, jarri diozue izena lehenengo diska honi. Zuekin batera zer dago Infernuko ate hortan? Bueno, Infernuan dauz, dano gauz, Infernuan. Zoritxarrez, hemen bizi gara Infernuan eta, bueno, horrezegatik gauz partu eta sistema honetan Infernuan sentitzen gara, eta horrezegatik uste dugulako jarraitu behar dugula borrokatzen dau moduren batean, aldugun moduan aldatzen, horrezegatik sentitzen gara, eta horregatik doa izenburua. Infernuan bero handiago egiten du, beraz, mesedez hurbildu zaitezte, jende haunitz dago atzealde horretan, eta badago lekua hemen, okupatzeko, okupatu plazak, holan askoz hobeto, askoz goxuago, askoz infernuago, sentituko gara. Non aurki dezakegu CD-a, nahi badugu hemendik korrikajun CD-a erostera, non aurki daiteke? Bueno, CD-a musika zuzenean estanean egongo da, 3 euroan, merke, goxo, 12 kanta, fresko, zuentzat. Bai, orduan, niot. Diruagatik ez da izango, 3 euro hor dagoz. Zuentzako prez dagoz, CD-ak. Gero gainera, 7-tik 8 egon gara bertan, estanean, nahi duguna entzat sinatzea edo, bueno, nahi baduzu horre egongo gara. Mila esker. Bueno, gozatu eta bakizue. 3 euro garagardo bat gaur egun. Eskerrik asko. Mila esker. Apa, venga, eskerrik asko, garezi. Bueno, basiko gara, esan dugu moduan, gu koiu. Genova, 2000 da! Compañero Cadu Giuliani, hágase la memoria. Avanti populo, avanti siempre. Genova, beste zagazkibat. Sortia, erantzunega. Milaka dagoz garela beti zalatzera. Akantazio joan, ideia duinak, beretak duinak. Genova! Sortia, erantzunega. Jendea goldatuta eta konbertiozita. Josita, demokrazia uztera, mundu guztian. Eta beti gogoan, globalizazioaren aurka. Beti zalatzera. Genova, akantasuna joak ideia duinak. Genova, demokrazia uztela mundu guztian. Genova, beti gogoan. Bueno, urro kanta, non dago Bilbo? Gure Bilbo, benetako Bilbo.
Bilbo marroia, Bilbo itxusia, baina gurea, apa kukutza! Gaur zaitu gazi gozo Neguko bataria gauzela Eta hotzak Bilbo gizonetan Jaleak uste ditu Bilbao Turisten tokia Bilbao Euro kapitalitatea Bilbao Española punta de punta Bilbao Non dago Bilbo Non dago Bilbo Zurekin elkartu nahi dugen aspaldiko batez Aizego gehutzi direko alderloga Beiozik zubare Bilbao Izazaki gugen geima Bilbao Aberatzen sasi kultura Bilbao Iberdrola punta de puntan Bilbao Non dago Bilbo Non dago Bilbo Eta galdetzen dutzen diri buruari Zer gertatu da Bilbon? Non dago Bilbo? Zer zen Bilbo? Eta dago Bilbo? Bilbo berdea, Bilbo guai, Bilbo Guggenheim, Bilbo turisten tokia Eta non dago Bilbo? Eta orain banoa zugatik urruti Agur maitiak, agur Bilbo marroiari Laizter elkartuko gara zutani Errekat murgildure Bilbao La bilbaina BBVA Bilbao Burgesiaren hiriburua Bilbao Non dago Bilbo Bilbao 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 Non dago Bilbo Non dago Bilbo ¡Apa Bilbo! Haiek esaten zuten moduan, Bilbo mierda rock and roll. Urrao kantau, lore zuria. Hildako langile guztiei eskainia. Bueno ba, esaten dugu moduan. Hor, Zolitzarrek sound out urtetan bebai. Zenbat hildakoak egon diren. Patronen erruz. Ez dugu azten, egunetik egunera, gertatzen direna. Bertako proletarioa Izorratzen bai Hori bat dakite bai, bai Ezintasuna du Andrea Hala ere ezin da itzal Lore gura Zuri
Mila esker! Bueno, urraun kantau, gaur egungoa. Bueno, jarrituko dugu, orkestre kanta. Horra kanta da, Ustelak. Politiko guztiei eskenia, ea baten batek hartzen duen, kontzientzia zer gertatzen ari dan. Batzuk lapurtu eta hemen ez da zer gertatzen. Ustelak. Mila esker! Eskerrik asko! Bueno, eta ez ditugu hasten. Argirik gabe dauzen guztiak. Etxean, nahi ditugulako. Presoak etxean nahi ditugulako. Asketa libre. Argirik gabe. Presoak aska! Zarela nire regina eguzkiak aurpegian emango dizunean Zimeletan dakuten bezala jatimona Egineko zara bai agunero Baina nik ez dakit noiz arte ibiliko zaren Dago amagoietan argirik gabe Beti ikusten du lorera zure Alpegian, gela madarik atu horretan Nekatzean, agintari egiten bezala Normaltasuna, berestaren horretan Bitartean
Mila esker, Peña! Eskerrik asko legotagatik, bihotz-bihotzez! Plazerra! Bueno, urrengo kanta hau! Gu bezalako hainbat talde, egon dira hemen, eta egongo dira. Musikaren duintasunen alde. Hainbat ordu lokaletan, lanean, hau egiteko. Ez dago eskubiderik, batzuek, direlako, eukitea daukien privilegioa. Horrezegatik, guk aldarriketzen dugu, musika taldeen duintasuna, gure duintasuna! Zuzera, zuzera, duintasunaren jabea. Zuzera, bai, zuzera, zura maren dagoeta. Zuzera, zuzera, alari barregarriena. Zuzera, bai, zuzera, cuando me sentes esto suena. Esto suena, esto suena, esto suena. Zuzera, bai, zuzera, zuzera, bai, zuzera. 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 Zuzera, zuzera, cuando me doy jabea. Zuzera, bai, zuzera, iluzurti hitzera. Zuzera, zuzera, iluzurti hitzera. Baina mundu ingara, musika zeiko dugu bidega. Gure bidega, bidega, gure bidega. Zuzera, bai, zuzera, zuzera, bai, zuzera. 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 Dotorrez da dugurutzea, zuzera, bai, zuzera. Ez ere espinoa da, zuzera, bai, zuzera. Akalutio dut arazoa, zuzera, bai, zuzera. Ez gagako punto fijoa, zuzera, bai, zuzera. Zuzera, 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 bai, zuzera. Bueno, eta horrego kanta hau. Axel, Luzarraga, gure lagunak, idatzitako kanta. Autolesioa, torturarik ez. Txalo bere bat, mesedez. Bueno, esaten dugu moduan, 4.000 torturatu Euskal Herrian. Ez da gitxi, egia dizor, guk ere zerbait esateko daukagu. Mila esker! Venga, Peña, gola, gola, Autolesioa! Autolesio va,
Infernuko atian gaude, libre izan libre, sinesten badugu izango gara, beti harrita, aurrera beti, libre garelako. Estatuen nahi gaituzten menpe, kartzelan preso berriro ere, apatxasukoak, gauta egun sare, kada sare. Eutxe zetzi eta izan azke. Borrokan baina irribarrez, amalurra gaitu babesten, Eutxe zetzi eta izan azke. Infernuko atian gaude, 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 Infernuko
eta izan libre. Libre gara, Estatuen nahi gaituzte bete. Libre gara, Gatzela preso barriro ere. Libre gara, Jauta egun sale, gara sale. Libre gara, Eutzak zetzi, eta izan azte. Infernuko atian gaude. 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 Atian gaude. Atian gaude. Atian gaude. Libre gara, esan da libre. Izan libre, mila esker, hau pasuek. Mila esker. Eta bukatzeko, Euskaralduna garelako, Euskara bihotzean, ahoan, eta beti gurekin, Euskaldunak aurrera, beti aurrera. Ure peretik doa Bilbora, Burgoi barrutik ahora, korrikara jagitz, bilaka txokotan, Euskara dulona jorra. Ure peretik doa Bilbora, Burgoi barrutik ahora, korrikara jagitz, bilaka txokotan, Euskara dulona jorra. Ure peretik doa Bilbora, Burgoi barrutik ahora, korrikara jagitz, bilaka txokotan, Euskara dulona jorra. Ure peretik doa Bilbora, Burgoi barrutik ahora, korrikara jagitz, bilaka txokotan, Euskara dulona jorra. Mundu osotik entzun daitela Euskal Herria badoa. Gure amebakeko biltzoa, zakada bilatkoa. Kontzientziak duen gaitizu, dakizun hori oikoa. Jati gaitezen, ez izan oka, Euskararen bona boka. Kontzientziak entzun daitela Euskal Herria badoa. Gure amebakeko biltzoa, ez zakada bilatkoa. Kontzientzia hartuta izan zintzoa, dakizun hori oigota. Jati gaitezen, ez izan lotza, Euskararen bona hota. Jati gaitezen, ez izan lotza, Euskararen bona hota. Kontzientzia hartu da izan zintzoa, dakizun hori oibota. Jaki gaitezen, ez izan lotza, Euskarari bona hota. Jaki gaitezen, ez izan